Iruditzen baldin bazaizu, sareatxo, hau luzatu zaigunez. Igual hitza emango diogu jendiari, beste ze kezka dituzten, beste ze iritzi, beste ze galdera, beste ze... Besoa altxa, mesedez galderaren bat botatzeko, ero esateko zerbait daukazutenak, eta mantzak hurbilduko dizue mikrofonoan guztiok entzun dezagun, eta Arnaldo bera saiatuko da erantzuten edo zeuen proposamenak jasotzen. Bai, mantzak dela. Artzalde. Bueno, larun batean egon dut izen Murtziako kartzelan irungo lan bat bizitatzen, bera. Eta berak egin komentario bat zanez, kezkatu da zegoela, zer ikusten zuen EH Bildu, beste autogobernu ponentzia eta zakizer, eta pixoak bere lehen genuen partilla independentista, eta hori pixoak lausotua edo alde batera utzia, pixoak beste egingo batzuk aurrera atera nahian. Nik nire agudiak eman izkion, baina gustatuko dizenak Arnaldo horretak entzutea. Bai, nik ez nuke esango nola salduko nuke. Nik uste dut, nire esperientzia luze badakadala militatzen ezker abertzalean eta orain ezker independentista zabalean. Nik uste dut azken urteetan beti ere asko hitz egin dugula independentziataz, eta asko aldarrikatu dugu, eta bar. Baina uste dut, momentu honetan, dela, momentu bat nun benetan serioski hitz egiten ari garen, bide hori nola egiten da. Hau da, ez gaudela independentzia aldarrikatzeko fase batean, baizik eta gure buruari galdetu dioguna, hau nola egiten dugu. Eta oso galdera botorra da. Hau da, justo pasatu gara fase horretan, ez? Guk ze behar dugu hori egiteko, zela erantzun hori guztagoa, ze tresna behar ditugu. Horretan gaude momentu honetan, ez? Eta egia da batzutan, eman dezakela nolabait ere independentzian aldarrikapen ez dela egiten, ez? Eta ni egon daiteke ados batzutan beharko genukela askoz gehiago errebindikatu hori, ez? Baina ni gauza bat esango nuke horretaz, ez? Uste dut lehenengo aldia dela kakotxen artean, benetan hasi garela egiten eztabaida serioa hori nola egiten denaren inguruan. Hau da, ez gaude igual errebindikatzen ari kaleetan eta nik uste dut egin behar dela. Nik uste dut hori egin behar dela. Eta hori galdu dugula eta hori berreskuratu behar dela. Hemen independentismoa kaleatea behar dela. Baina uste dut bai gaudela momentu konkretu batean non esaten dugu. Bueno, hori egiteko zen motatako estrategia behar dugun eta bar, ez? Eta gero, egia da, batzutan daukagula arazoa, guk ez dakagu komunikabiderik, ditugunak direnak, ez? Orduan, asko fokalizatuta dago politikagintza instituzioetara, batzordeetara, parlamentutara, eta bar, eta ni bai uste dut falta zaigula gauza bat, ez? Eta jendeak askotan galdetzen dit, ez? Ze falta da, porque mundu guztiak hitzeiten du gauza beretaz, ez? Jendea ez da mobitzen, ez gaude kalean, eta galdetzen, ze falta da? Faltarea gu faltarea. Osea, hemen txarletan etortzen den jende gehiena, aterako baliz kalera, beteko genituzke herriak, bia, 100.000 pertsonekin, no da? Falta zaigu autoestima. Falta zaigu agian bide argi bat. Porrotaren sensazioa ere badago. Hau da, pasatu ditugu 40 urte eta amaitu nun gauden, eta bar, Kataluniakoak nik uste dut areagotu dura hori, porque esaten du, jode, horrela ere zin bada nola posible da. Hori, nik uste dut guzti hori falta dela, baina nik uste dut pixka kontrasankorra da, ez? Agian ez gaituzte ikusten hainbeste hitz egiten horretaz, baina nik komentzutan nago, benetan barnelanak eta infrastruktura lanak hasiak daudela benetan bide hori egiteko. Eta orduan nik uste dut horrek konfiantza eman behar dela. Ez da erretza izango, badakigu zein daukagun parean, baina nik uste dut benetan barnelanak hasiak direla
benetan esateko nola egiten dugu hori, porque egiteko beharra daukagu. Eta ados nago berarekin gauza bateaz, eta da, independentismoa gehiago atera behar da kalera, independentzia aldarrikatzen.